Gure jakin eta falta horretan. Greba eguna dute gaur berriro Bizkaiko metalgintzako beharginak sindikatuek esan dute grebaren jarraipena 95%tik gorakoa izan dela eta lehen ordutik egindako mobilizazioak oso ugariak izan direla, baina ertzaintzaren jarduera bidegabea eta neurrigabea izan dela ere deitoratu dutenez. Era berean Bilboko eguerdiko manifestazio jendetsua aberastasuna banatuko duen metalaren hitzarmenaren aldeko aldarria izan dela azpimarratu dute sindikatuek. Gehitu dute negoziazioa blokeatu nahi duela, erakutsi duen patronalaren aurrean borrokarako eta grebarako tresna funtsezkoa dela. Hala Bizkaiko metalgintzako 52.000 bat langileek greba eguna dute gaur ostirala, azken 8 egunetan 3. aldiz hitzarmena berritzea helburu. Hain zuzen, ELA, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek ditu dute greba, izan ere zentralek diotenez, ez dute hainbat eskaerarako erantzunik jaso, besteak beste soldata igoera KPIa gehi batekoa izatea nahi dute eta patronala gehienez 2 eskaintzen ari da. Arratsaldeon guztioi aipatu legez Bizkaiko metalgintzaren 3. greba egunak aurrekoek baino erantzun zabalagoa izan dute. Hain zuzen ere, ELA sindikatuko Mikel Etxebarriak adierazi du jarraipena 95%koa baino handiagoa izan dela. Bestalde Unai Orbegozo, Comisiones Obreraseko bozeramaileak salatu du, ertzaintza eta Eusko Jaurlaritzak grebarako eskubidea oztopatzen saiatu direla, tartean goizeko piketeetan, bada lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela, ohartarazi dute ere eta Iratxe Azkuen labeko bozeramaileak exigitu du patronalak benetako edukiak mailaren gainean jartzeko entzun ditzagun guztiak. Gaurko jarraipena aurreko biak baino zabalagoa izan da. Uste dugu 95%tik gorakoa ere izan dela. Saiatu da ertzaintza Eusko Jaurlaritzaren esanetara, saiatu da ekiditzen gure eskubidea, ez dute lortu. Emaitzak bakizue esan dudan bezala oso altuak izan direla. Langileek exijitzen dioguna da mailan jesartzea modu presentzialean eta benetako edukiak mahai gainean jartzea. Gaiz aldatuta berriz lerroburuekin jarraikin, Nafarroako gobernuak suteek eragindako kalte balantza egin du eta kaltetutako jabetza publiko eta pribatuak berreskuratzeko konpromisoa nabarmendu du orotara 15.000 hektarea kaltetu ziren eta Javier Remirez presidente ordeak iragarri du Uxue eta San Martin unsinguratu zituen sutea nahita piztu zutela. Gainontzeko suteak hainbat faktorek piztu zituzten ala nola, tximistek, nekazaritza jarduerek edo tresnaren txinpartek entzun dezagun Ramírez, presidente ordea. En el caso del incendio de Uxue San Martín de Uns 18 de junio, la causa probable es la actividad humana intencionada. Eta Nafarroatik mugitu gabe ikastetxe religiosoetan sexu abusuak pairatu eta epaitegietan justizia lortu ezin izan dutenek, aitortza eta erreparazio morala lortu ahalko dituzte Nafarroan, biktimen aitortzarako foru legea onartu baitute legebiltzarrean. Nafarroako gobernuari eusten dioten 3 taldeek aurkeztu zuten lege proposamena, baina sostengoia erabatekoa lortu du testuak tramitazio parlamentarioan, Euskal Herria Bildu eta Ezkerra ere batu baitzaizkie, aldeko botoa eman dute denek nabarrasumak izan ez. Queremos paliar vuestro dolor y lo que nunca tuvo que suceder, esperemos que nunca vuelva a suceder. Creemos que es una oportunidad para la Iglesia que, atendiendo, como he dicho, a su propio mensaje y misión, para que dé todos los pasos necesarios. Continuaremos explorando vías para que puedan ustedes obtener también esa reparación también económica que les corresponde. Los datos son exactamente 17 centros educativos, señor Iriarte, en 12 municipios, con 10 congregaciones. Y hay secuelas, hay sufrimientos, que es que eso no se borra. Ipar Euskal Herrira salto bokalen bildu zen atzo goizan alda kolektiboa egoera surrealista bati aurre egiteko, izan ere bokaleko etxe bizitza batean bizi da bikote bat, beren 3 urteko alabarekin. Otsailean sartu ziren bertara, baina atzo ateratzeko agindua zuten, aurretik datatutako ateratze kontratu bat izenpetu zutelako jabearen aginduz. Aldak salatu du ordea mota horretako kontratuak iruzurrezkoak direla. Hala etxegabetze protokolo bat aktibatzea egotzi du alda kolektiboak bokalen. Goizuntan
alda mugimenduko 35 bat militante bildu gira hemen usera etorri behar baitzen ateratzeko bisitaren egiteko eta delio delakoaren egiteko. Eta hemen ginean esplikatzeko ez dela olakorik egiteko beharrik, kontratua ez dela bukatua eta familia hori hemen egoiten dela. Orduan usera etorgira, egoera esplikatu diogu eta ondotik hori kontutan hartu du eta joan da. Dena den ez zuen podere berezirik deusen egiteko eta beraz egoeraz jabetu da eta joan da. Irisairrien berriz abian da Euskal Herria Zuzenean Festivala, iaz jaialdia testuinguru berezian ospatu zen, izan ere jaialdiaren esparrura sartu alizateko, osasun ziurtagiria aurkeztu behar izan zuten bertaratutak txertatuta egotean, edo PCR-test edo antigeno negatibo bat izatea nahitaezkoa zen 600 voluntariok kontrolelan arrakastatsua izan zela esan dute aurton antolatzaileek, beraz egoerako bera eginda urtengoa aparta izango delakoan pozik dira guztiak, Julen Oiarburuk azaldu digu zer topatu halko den jaialdian. Musika festival bat, lekua uzten dugu edo espazio bat eskatzen dugu ere kultura forma desberdina, izanen dantzerkia, zirkoa, dantza, baita ere eztabaidak, beraz hor ere urtero bezala isarrin badugu ospitalea etxean eztabaidak izanen dira, beraz hainbat gaien inguruan, zapatistak, emazte laboraren inguruan ere soarsaldi bat izanen da, beraz ala, jatxezta zabakarrik musika, baizik eta enitzez gehiago. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan, talden aurkezpenaren ostean dena prestaturrari hasiera emateko ala Kopenhagetik abiatuko da, Frantziako turra gaur. Frantziako turra uztailaren batean gaur bertan hasiko da Kopenhagen eta bertan eginda talden aurkezpena asteazken honetan lasterketa uztailaren 24an amaituko da. Egungo txapelduna da, favorito nagusia, baina Primoz Roglic ere garaipena lortzeko hautagaia da. Aurton biak herrialde berdinkoak dira, beraz Esloveniarren arteko lehia bermatuta dago. Bada eguneko lerroburak horrela, iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea, esan bezala Bizkaiko metalintzako 52.000 bat langilek grebaguna dute gaurkoan, azken 8 egunetan 3. aldiz, hitzarmena berritzaren alde egitea, helburu mobilizazio nagusia Bilbon egin dute, goiz honetan eta bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Bizkaiko metalgintzaren 3. greba eguna da gaurkoa, 8 egunetan egin duten 3. greba eguna da. 52.000 langile daude deituta gaurko lanuztera, aurreko bietan bezala, baina gaurko greba egunak aurrekoek baino jarraipen zabalagoa izan duela adierazi dute sindikatuek. Bizkaiko metaleko 3. greba eguna egin dugu, eta adierazi behar dugu, izugarrizko indar erakustaldia eman dela berriro ere Bizkaiko metalean. Gaurko jarraipena aurreko biak baino zabalagoa izan da. Uste dugu 185-tik gorakoa ere izan dela. Goiz-goizetik piketeak egin dituzte grebalariek eta sindikatuek salatu dutenez, ertzaintza oldartu da pikete horietan. Eta grebarako eskubidea ukatzen saiatu da ertzaintza baita Eusko Jaurlaritza ere, baina ez dute lortu. Saiatu da ertzaintza Eusko Jaurlaritzaren esanetara, saiatu da ekiditzen gure eskubidea, gure informatzeko eskubidea, eta greba eskubide hori ekiditzen ere mugatzen saiatu da. Ez dute lortu, emaitzak bakitzue esan dudan bezala oso altuak izan dira. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute metaleko langileek eta FEBEN patronala erantzuletzat jotzen dute gainera. Bada sindikatuek adierazi dutenez, patronala negoziazio mailan parte hartzea nahi dute eta modu presentzialean eta benetako edukiak mai gainean jartzea exigitzen dute. Bizkaiko metaleko langileek hitz egin dute. Orduan galdera FEBENentzat da, zer egingo duzue, zer egingo du patronalak. Langileek ezagitzen dioguna da, mailan jesartzea modu presentzialean eta benetako edukiak mai gainean jartzea. 3 greba egun antolatu dituzte sindikatuek eta patronalak jarrera aldatu ezean oporren bueltan berriro greba gehiago deituko dituztela adierazi dute sindikatuek. Y si la patronal, después de estos 3 días y con el periodo de posible descanso vacacional, no hace una lectura de lo que hay ahora mismo y se sienta encima de la mesa,
volveremos a las calles con toda seguridad. Aipatu legez Bizkaiko metalgintzaren 2. greba eguna da gaurkoa, goizan goizetik piketeak egin dituzte eta 11:30 manifestazioa hasi da Bilbon. Bada protesta abiatu aurretik 11 telebistako lantaldeak grebalariekin hitz egin du, grebara batzaren autua eta euren enpresaren egoera ezagutzeko asmoz. Bizkaiko metalgintzaren 3. greba egunean manifestazioa egin dute Bilbon eta jendetza bildu da bertan. Protesta hasi aurretik kaleetan ibili gara langileekin hitz egiten euren egoera ezagutu nahian eta grebaren zergatiak eurek gertutik azaltzeko. Bueno, ni berez ez naz sektorekoa, ni elkartasuna adierazteko ino. Eta azken finean ze gertatzen da? Azken 3 urtetan bizitzan garestitzea kriston handitu dela, IPCa, inflazioa, eta azkenan betiko moduen ordaintzen dugunek garak langile klasea. Patronala, konbenio negoziatzen ari gara eta blokeatuta dago, orduan patronalari erantzuteko greba egin behar dugu, ze bestela ez da mugitzen, ez ebez. Uste dugulako kondizio hobeagoak behar ditugulako, denalian. Eta zein da zure enpresaren egoera momentu honetan? Inda bien azkenengo analiziek, ekonomikoki itxein da, oso onak, nahiko onak, eta hori da, izen leike hori bai, beste arroxi bat, grebara juteko. Zenan izen alda, emaitza honegaz, urteko emaitza honegaz, izatea, eta baldintza ekonomikoak ez hobetzea. Nire enpresaren egoera guztiak greba egingo dugu, baina hemen Bilbon gutxi gaude, baina guztiok greba egin dugu. Hobetzeko eta, eske denok egin behar dugu hori, Ojalá ez dakit. Borrokatzea eta greba egitea ezinbestekoa da. Langile klasea dekogun tresnarik ez dakit. Erabilgarriena, orduen hori erabaki zen, eta ni elkartasuna adierazteko eta langile klasea defendatzeko. Atzoko egunean ordea Mercedesen Gasteizko lantegiko langile batzorraren ordezkaritza duten sindikatu guztia ditu zuten grebara, joan den asteazkenean egin zuten lehenengo protesta bateratua, eta inoiz ez bezalako erantzuna izan zuen ekoizpena eteteraino. Bada atzoko mobilizazioaren arrakastatsua izan zen sindikatuen hitzetan, langileen 95% ez baitzen lanera joan, eta 2. gelditu zituzten makinak hilabete honetan. Lanuzteak bat egin zuen Arabako metalgintza sektoreko greba deialdiarekin eta manifestazioa elkarrekin egin zuten. Ez den pankarta bateraturik egon, ordea inongo sindikaturen siglarik ez eramaten, 2 pankarta eraman zituzten manifestazioan Mercedeseko langileen ordezkariek, gaueko 6. txandaren aurkako aldarria zeraman batek, eta soldatak KPIaren arabera egokitzeko eskatzen zuen besteak. Biak elkarren segidan joan ziren, metalgintzako pankarta nagusiaren ostean, eta sektoreko beste enpresa batzuen pankartekin batera. Halaxe jaso genuen atzo, ELA eta LAB sindikatuen ahotsa. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPIa lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela, eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula zehari izateko, ustaiak 8 daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala bai. Posi gaude, ekoizpena berriro gelditu dugulako, eta langileok enpresari esan diogulako nahikoa dela eta benetan negoziatu behar da eta ez orain arte egin duena inposaketa bat egin ez ere negoziatu gabe. Nafarroako 03 plataformak bart arratsaldean eman du berria. Nafarroako haurreskoletan 60 egun zeramatzaten greban, baina ez jarraitza erabaki dute. Agerraldi baten bidez azaldu dutenez, euren lan prekarietateari greban daramatzaten 2 hilabeteak gehitu zaizkio, eta jada biziraun ezin duten langile asko daude alegia. Greba ez dute bertan bera utzi, Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuaren proposamenarekin bat egiten dutelako. Kontrakoa, ura deitoratzen dute oraindik ere.
Bestetik Nafarroatik iritsitako berriekin jarraiki gobernua sutek eragindako kalte balantza egin du eta kaltetutako jabetza publiko eta pribatuak berreskuratzeko konpromisoa nabarmendu du. Orotara 15.000 hektarea kaltetu ziren eta Javier Ramirez presidente ordeak iragarri du Usu eta San Martin uns inguratu zituen sutea nahita piztu zutela. Gainontzeko suteak hainbat faktorek piztu zituzten ala nola tximistek, nekazaritza jarduerek edo trenaren txinpartek. Ekainaren 15-etik 22 bitartean Nafarroako historiako sute boladarik handiena izan zen. Kaltetutako laboreen azalera 2.257 hektarekoa da eta horietatik 2.000 baino gehiago zereal laborei dagozkie. Basogintzako kalteak berriz 12.000 hektareatik gorakoa dira. Orotara 15.000 hektare inguru kaltetu dira. Estamos hablando de una afección que ronda en las 15.000 hectáreas. Zergatiei dagokienez hainbat faktorek ala nola tximistek, nekazaritza jarduerak edo trenaren txinpartek piztu zituzten suteak. Sabemos que al menos 3 incendios fueron provocados por un rayo, 3 por cosechadoras, 2 por chispas que saltaron del tren, 2 por actividad humana y otros, como digo, todavía están en investigación. Esaterako Usu eta San Martin nunks inguratu zituen sutea nahita piztu zutela adirazi du Javier Ramirez Nafarroko presidente ordeak. Sutea pertsonaren batek propio eragin zuela. En el caso del incendio de Ujue San Martín de un 18 de junio, la causa probable es la actividad humana intencionada. Gainera eguraldia ere etzen lagun izan, oso temperatura altuetara iritsi zen Nafarroa, giro lehorra zen nagusi eta izetsua. A las altas temperaturas se sumaban la sequedad, algo más de 45 días sin llover, y también el viento. Gauzak horrela Nafarroako gobernuak adierazi du bere gain hartuko dituela kaltetutako baso azalera osoa berreskuratzeko lanak. Bai jabetza pribatuena, bai toki entitateena, baita Nafarroako gobernuaren jabetzarena ere. El gobierno se hará cargo de los trabajos de recuperación de la superficie forestal afectada, tanto de propiedades privadas como de entidades locales o del propio gobierno. Dena den berreskuratze naturalaren ehunekoa handia izango dela iragarri dute teknikariek. Apuntan a que el porcentaje de recuperación natural será elevada. Eta aipatu dugu lerrobuetan, ere Elizaren sexu abusuei buruzko legea itzendaria onartu dute Nafarroan arauak biktimen aitortza bermatuko du, delitua preskribatuta dagoen kasuetan. Babesia erabatekoa jaso du foru legeak Navarrasumak bakarrik bozkatu du kontra. Queremos paliar vuestro dolor y lo que nunca tuvo que suceder, esperemos que nunca vuelva a suceder. Creemos que es una oportunidad para la Iglesia que, atendiendo, como he dicho, a su propio mensaje y misión, para que dé todos los pasos necesarios. Continuaremos explorando vías para que puedan ustedes obtener también esa reparación también económica que les corresponde. Los datos son exactamente 17 centros educativos, señor Iriarte, en 12 municipios, con 10 congregaciones. Y hay secuelas, hay sufrimientos, que es que eso no se borra. Para el que se siente agredido, según la derecha, la Iglesia, empiece a sanar, empiece a sacar todo lo que... Bestaldetik jaien bueltan atzoko egunean, alardean emakumeak oioa ozen aditu zen Irungo kaleetan. Duela 26 urte San Martzial jaiak parekideak izan daitezen lanean hasi ziren emakumeak eskertuz borrokan segitzen dutela erakutsi zuen alarde publiko eta feminista jendetza izan zuen animatzen, baina oraingoan ere ez du abestu alkateak Udan Arbeo. 2 urteren ostean Irunen berriro ospatu ahal izan dute alardea. Urte luzez eztabaidatxoa izan da herria bitan banatuz. Aurtengoa ere alaxe banandu da, baina giro lasaia sumatu da. Berezia izan da San Martzial jaietako alarde hau pandemiaren etenaldiaren ondoren berriro danborrotxak entzun ahal izan direlako Irungo kaleetan, baina bestalde oroitzen duen gudatik 5 urte igaro direlako. Goizean goiz alarde baztertzaia abiatu zen alde batetik. Bertan Andreak kantinera soilik izan daitezke eta 2 ordura alarde parekidea abiatu zen. Berdintasunerako bidean pausoak emanez eta emakumen partaidetzak inolako baldintzarik izan gabe. Jaiegun hau instituzionalki begiratuz gero eztabaida luze joan da azken urteetan udalean ere, ez soilik kalean. Alarde baztertzaia pribatua da eta parekideak alarde publikoak udalari eskatu zion antolaketa bere gain har dezala, baina honek ez du erantzun.
Hain justu PSek eta EAJak alarde baztertzaile babesten dute, EH Bilduk eta Podemosek berriz parekidea. Hain da polemikoa gaia alardearen inguruko iritzi bateratuak gobernu akordiotik kanpo utzi zutela. Bada hori ala Irungo Jose Antonio Santano alkateak ez dio harrerarik egin alarde parekideari, bai ordea Andreak baztertzen dituen desfilari. Azpimarratzeko abestalde aurten lehen aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jaso duela hiriko bandera. Miren Etxebeste berdintasun zenegotziak eman die ikurra Elkarrekin Podemos iuko kideak. Hor bai aigea pixkanaka beste modu batean ere bai berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, ez? Berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela, eta ez dago salbuespenik, ez? Ostera aurten erean izan dira Emakundeko zuzendari Izaskun Landaida, EAEko Arartekoko ordezkariak eta Espainiako gobernuko ordezkari Denis Itxaso. Pirinioetako bidearen hasiera da, Jaizkien mendiak Gipuzkoan gure esku uztailaren 2 kontratutako ekimenan ala 300 gailur baino gehiago argi lerroaren abiapuntua izango da mendi Gipuzkoarra adi. Bi herriok elkar hartuta, sarritan esaten da, Gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dela geratzeko. Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu uztailaren 2ko ekimena gure esku kantolatuta, baina ez gure esku bakarrik beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte bihotzean gordeko duzuen ekimena izango da. Bada Pirinioetako bidearen gailurretako aireko irudi ikusgarriak eta ekitaldi politikoa zuzenean eskainiko ditu Hamaika Telebistak igandean gaueko 9:00 10:00 Ana Iruretagoiena eta Maider Galardi kazetariak gidatuta ez galdu. Kultur arloari helduta berriz aurretik esan bezala martxan da dagoeneko Euskal Herria zuzenean festivala. Maite duguna bihotze zurrundua herria arrotzetan gauero
Ostera 8 urteko ibilbidearen ondoren agurre esan du Oian Ederrek euskara eta euskarazko sorkuntza bultzatu dute urte horietan, guztietan proiektuak kudeatu duten Lazarraga Kulturelkarteko kideek. Miriam de la Mata. Gasteizko Oian Eder euskararen etxeak 8 urteko ibilbidea eta gero bere ateak itxiko ditu. Lazarraga Kulturelkarteak lanean dihardu kulturgune euskaltzale berri batean, Gasteizko Kafe Antzokia Errementari kalean kokatuko dena. Euskal kultura erakusteaz gain bertan sormena sustatu da eta Euskal Herri osoko sortzaile eta kulturzaleentzat erreferente bilakatu da Oian Eder. 8 urte hauetan zehar egindako lana, jarduerak eta proposamenak ezagutzeko Iker Durana administrazio eta kudeak eta arduradunarekin bildu gara. 2014 urteko amaieran hasi ginenean, nahiko hilabete esan bezala zailak izan ziren, ez? Dena ondo zehaztu behar izan genuen, proiektuaren helburuak ondo finkatu, oinarri bat izateko, eta horiek aintzat hartuta, hasi ginen poliki-poliki programazio bat antolatzen. 5 helburu finkatu genituen, alde batetik euskararen erabilera bultzatzea, euskarazko kultura sormena sustatzea, euskara normalizatzen dauden eragileekin elkarlana endotzea, kultura erreferente bat izatea, erreferentzialtasun hori lortzea guretzat ere garrantzitsua zen, eta 5. zen euskara eta beste hizkuntz gutxituak aztertzea. Orduan, 5 helburu horien inguruan lanean ibili gara 8 urte hauetan, eta helburuak ez ezik ere, nola ez, publikoak ere kontuan izan ditugu, ez? Gasteizko Kafe Antzokia proiektua lantzen, Lazarraga Kulturelkarteak 10 urte baino gehiago da matza, hasieratik, berez elkartea horretarako propio sortu zen. Eta, urte hauetan, zalantzarik gabe, Oian Eder euskaren etxean egindako lanak eskarmentu handea eman dio elkarteari dena asko hobeto lantzeko. Horrez gain ere, beste kulturgune batzuetako ordezkariekin elkartzen egon gara, eta eraikin Ruide Bergara jauregian kokatuko den kulturgune berri horretarako proiektu sendo bat dauka elkarteak. Proiektu honen beharra gehien bat horregatik zetorren, ikusten delako, aspalditik ikusten delako, hirian gabezi bat dagoela euskal kulturari dagokionez. Eta Ruide Bergara jauregi horretan uste dugu, proiektu hori beste dimentsio bat hartuko duela, eta horren ondorioz, hirian euskal kulturak presentzia handiago izango duela. Eta alaxe iritzi gara albistegiaren bukaerara. Errege doinuak ekarri dituzte uda sasoi honetarako Herenegun taldekoek 2 mundu deituriko abestia plazaratu du. Talde donostiarrak eta migrazioaren gaia landu dute, aldapeko sagarraren kantu herrikoiaren letra baliatuz. Horrexekin agurtuko zaituztegu gaur, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez duraldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian asteburu izan.